Egunon, Naroa Ibarretxe Bilbao. Zuk, Susana, momentu honetan, pos, experto en neuropsikologia, Deustuko Unibertsitatean, eta zuzentzen duzu experto hori, posgrado expertu hori. Eta momentu honetan, a ber, garunak nola lan egiten du? Nola egiten du bere lana? Bueno, egunon, bai, maiatzak 16an egon ginen elkarrekin Bilborroken, talde Roma, bueno, grupo Roma G30, hor egon ginen elkarrekin hitz egiten garunari buruz. Eta ikusi genuena izan zen garunaren estrukturak, egiturak, funtzioak eta nola garun hau modifikatzen den, ba, esperientziaren bitartez eta ba, ezagutza berrien bitartez. Ordo, oso interesgarria izan zen, jendea ba, galdera asko egin zituzten, ba, jendea badaukalako irrika jakiteko garunari buruz, ze gauza berria da, ezta? Lehen bagenekien gauza garunari buruz, baina orain gero eta gauza gehiago dakizkigu neuroirudi teknikak direla eta. Hau da, neuroirudiekin egin dezakeguna da pertsona bat erresonantzian jarri, erresonantzia magnetikoan, eta esan pertsona ni beno. Ba, orain irakurre ezazu hau, edo orain oroitu ezazu beste hau, edo egin ezazu tarea hau. Orduan ikusiko dugu nola garunari ezberdinak aktibatzen diren. Ikusiko dugu nolako funtzionamendua dagoen. Orduan, ba, sekulako gauza izugarriak ikusi ditzakegu eta egin ditzakegu eta pentsatu dezakegu. Bueno, nola egiten dugu hau? Ba, begiratuko dugu resonantzia magnetikoan. Orain adibidez, gure taldean, neuropsikologia taldean, Deustuko Unibertsitatean, badaukagu pare bat proiektu eta hori egiten dugu. Ipintzen ditugu pazienteak hormakinan, adibidez, oroitzeko tarea bat egin behar dute. Orduan ikusten dugu nolako aktibazioa dagoen beraien garunean, errehabilitazio kognitiboa egin aurretik eta egin eta gero. Ze garun plastiko bat daukagu. Orduan, ikusten dugu lehenago, nola oroitzen du pertsonanek gauzak, nolako aktibazioa duen, bale? Gero, hiru hilabetez egiten dugu errehabilitazio kognitiboa eta berriro erresonantzia magnetikoan sartzen dugu ikusteko ea garunean aldaketak egon direnik ala ez. Eta ikusten duguna da baietz. Garuna aldatzen duela bere egitura eta bere funtzioa errehabilitazio kognitiboa egin ondoren. Orduan, ba, nolako ardura daukagun bakoitzak gure garuna ba, modifikatzeko edo eta ez modifikatzeko, guztiz modifikatzeko, baina asko saberatzagoa egiteko. Orduan, ba, hori da erronka nagusia momentu honetan neuropsikologian eta neurozientzietan. Eskerrik asko, Naroa, eta laizten arte. Eskerrik asko, Mikel.